Historia ardatza hartuta, pikin bat historiak kulturgintzan itxi dagoen arrastua, kulturgintzak historiarik isoen irakurketa, hori zaleik gaur ekateko gradu ondoko kurso hontan, itzaldixan egunak egun dauenean, mundauen material hontan, ez da, itzaldi horreikan hartu duen gaixetako bat, eta izlarien artean egon da, Aizpea Abrezketa. Kaixo? Historia izan da oinarri, historia jaso biadan historia, ez da? Jaso biada historia, hori guren ezatea. Bai, jasotzeko dago, eta gauza asko dago egiteko oraindikan, ez? Historia jaso behar da, gaur ikasle batek esaten zuen bezala, ez? Dena dago eraikitzeko, ez gaude bakarrik interpretazioan, baizik eta arakatzen ari gara, ez? Bilatu egin behar ditugu gureak diren bide horiek. Zuzeterako ontxitazioa diken zabitz, ez da? Eta Kubako gerra, Euskaldunak, Kubako gerran, pikin bat historia hori batzen dokumentaiken eta batzen zabitz. Bai, Kubako independentzia gerlan 2000 bat Euskaldun hil ziren, Euskaldun joan ziren soldadu, eta han 2000 hil egin zirenan, gaixotasunez gehienak. Eta orduan, zerrenda hori eskutan, apur bat begiratzea zer gertatu zen urte horietan, eta ze ondorio eduki zuen horrek gure herrietan, gure herriak hustu egin ziren, eta 10.000 kilometrotara dagoen herri batera bidali zituzten gazte horiek, eta ez dakigu oso ondirik horietaz. Eta horrek datu horrek, araztu dituzu, Kuban bertan, topo dituzu? Bai, Kuban bertan hilerrietan ehortziak dauden soldaduen zerrenda bat osatuta zegoen, hango ikasle batzuk jasoa, eta gero horren konparaketa bat egin behar izan dut, hemen Espainiar Senatuan zeuden datuekin. Bai. Eta horiek ere ez daude egoki jasoak. Orduan jotzen duzu ere, bilatzen hasten zara, jaiotzeak bila joaten zara, dauden tokietan, eta historia txiki guztiak ongi etorriak dira. Orduan, Kubako gerran beti osabaren bat, herri guztietan osabaren bat hil zan Kubako gerran, eta... Hor, normalean batzutan historiako gertaeretan eta gerratan ere egoten da nolabait irakurketa konkretu bat, edo egon leike bentzet, puntu jakin batetik aztertu gure izatia hori edo pasau dana. Ez dakit, zuke lan honekin datuak batu eta gurosuna pikin bat zeiu zientifiku emun, ez da? Pikin bat interpretazioakin, Bai, gauza da, gertakari guztien atzean, historian, iruditzen zait, badagoela gero gertakari horren kontaketa bera nola ematen denez, aztertzea. Orduan, gauza da, kontaketa bera eman alizateko alde batetik dago komunitateak, biziduen komunitateak berak behar duela kontatu bere historia, eta baina nik uste dut gaur egun gaudela egoera baten, eta horrein arte egon garela egoera baten, non besteek kontatu dutela gure historia, erromatarren garaietatik gertatu den zerbait da. Gu gure saiakerak egiten ditugu, baina aurrean daukagun industria edo oso indartsua da, ez? Orduan,